buruz buruko txapela jantzi du Unai Lasok. Joseba Azkurdiari gailendu zaio finalean 7 eta 22. Baikoko pilotaria jaun eta jabe izan da Nafarroarena jokatutako final handian. 8 urte pasatu behar izan dira berriro ere Nafarren arteko final handi bat ikusteko, eta Lasoren eta Azkurdiaren artekoak ikusmin handia sortu du. Gainera, eta historian lehen aldiz Nafarroan jokatu da final handia. Txapelak kolore urdina hartu du, Lasoren lehena izan dena. Egia esan oso zentratuta negoen, hasieratik, tantoz tanto joan naiz. Hori, beti pentsaren beste tanto bat, zentratuta, egia esan gusto egon naiz, asko gozatut pilota, zeatu indut, eta geho, bukatu indut, egia esan partio, perfektua jugatu dut, eta izugarri. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 30 ditu gaur astelena da, eta kirol kontuekin jarraituko dugu, izan ere atzokoan ospatu zen Zegama Aizkorrimendi maratoia, 2 urtez egon da ospatu gabe, lasterketa hau izan ere pandemiaren ondorio etenaldia izan da, baina korrikalariak zein ikusleak oso gogotsu zeuden igande honetan erakutsi bezala. Goi mailako kirolariak hurbildu dira hitzordura eta ikuskizun aparta bizina ahal izan da. Kilian Jornetek irabazi du gizonezkoetan eta Nienke Brinkman gailendu da emakumezkoetan. Alberto Aierbel, lasterketaren sortzaile eta zuzendariarekin bat egingo dugu. Eguerdion. Bueno, atzokoaren ondotik ez 2 urteren ondoren zain egon ostean, zenolako ikuskizuna ez, atzokoa, zenolako sentsazioa biharamunean? Zonagarri izan zen ez da, egiten duen balorazioa da, egualdi ere egia esan asko lagundu zion, eta, korrikalarik ere dana eman zuten, errekor guztik txikitu zituzten, bai neskaret eta bai mutilek, eta egun ikusgarri izan zen bai. Eta nola ez, aipatu beharrekoa ere Kilian Jorneten itzulera hori esperotakoa, eta gainera nola gailendu den, ez da, baita ere? Gogo izugarri erakutsi zuen, eta oso bizkorra atera zen, da, rekorra, dano dakigun bezala, txiki utzi zuen, ez da? Orduan, Kilianek esan ziren, terreno ere oso nahiko lehorra zeola eta hortako aproposa, baina, honi barda abiadura hortan, nolako lurretan, ez da? Argi dago, markak hautsi zituela berriro ere Kilian Jornetek, eta emakumezkoetan ere aipatzekoa ez da, Nienke Brinkman gailendu dela, eta Sara Alonso donostiarrak itzi zuela podiuma, 3. postu horretan ere. Hori da, eskan ere, oendik ere, gehiago izan zen ez da, niki Medinazu esan dezun bezala, Harrison denborea da, izugarria, baite maiora zeuken 2017 jarrita rekorra, eta 18 minutuz goitik jetxizun ez da, rekorren denbora hori, eta gero, bai Maud Matiz, horre izugarrez karria entzun, da Sara Alonso, ondo esan dezun bezala, baita, Maite Alonso denboreare, Sara Alonso denborea ere hobeto zonean, Maite Maioran errekorrare hausitzun. Eta aipatu duzu, ezta, ikusten dugu baita ere zenolako zeru argia zegoen, zeru garbi-garbia, eta babes handia lortu duela lasterketak, ez soilik Zegaman bertan, eta gizarte mailan ere, ezta, giro aparta egon zela. Egia da, zentzu horretan, nahiko suerte izan genuen igualdik ez da, ez da berdine, ez dakit mendin lainoa edo eurikin sartuta, ikuskizun ez da berdine, ez da telebistan ikusi berdan antzat, esan nahi den. Baina, igualdik lagundu intzoan, izugarrizko jendetzak izan ziren, Santo Espiritu, Aizkorrin, nunez bastarru zitan, ez da, ikaragarri izan zen bai. Zapore honarekin geratu zarete beraz, datorren urtera begira zain geldituko gara beraz. Alberto Aierbe, mila esker gaurkoan gurean izateagatik. Zuei eskerrak. Eta atzokoan ere, ospatu zen ibilaldia, Bizkaiko ikastolen jai handia, 2 urteren ondorengo etenaldiaren ostean itzuli zen abusu ikastolak antolatuta,
ibilaldiaren 54. edizioa. Errota harri har, errota barri jar, errota harri gar, errota sarri gar, errota larri lar. Harri har, abusutik mundura, ikastolatik kalera, bizi eizu euskara. Ibilaldi har, zarritu errogara, min gainetan daukagu gukeroa. Eta, eraikin historikoa deitzen duguna, ez? Orain modernoa ere badaukagu, horrek, ekarri dizkigu zor batzuk, eta horri guztiari buelta ematen, hemen gabiltza, ez? Lanean, honek beste urte askotan ere, iraun dezan, eta euskaldunak ekoizten jarraitu dezan, ez? Euskara da gure irina, euskara da gure ogia, eta hori da gure bete behar. Artean landu beharreko erronka bada. Gure hizkuntza, gure kultura, gure hezkuntza, gure harria, gure etorkizuna den horri aurrera ateratzen. Ibilaldiak jada urteak baditu, ta helburua beti euskara handitu. Ta helburua beti euskara handitu. Eta ostiralean ere ospatu zuten Leioako Lamiako auzoan maskarada 2 urteren ondoren ere bueltan izan zen. Oso honetako tradizio luzeko jaia, udako jaietarako egitarauari hasiera ematen diona. 2 urteko geldialdiaren ondoren bueltan da Lamiako maskarada. Maiatzeko azken ostiralean ospatu ohi den festa honek ilusioz bete ditu Leioako auzoko kaleak. Bizilagunentzat eta koordinatzaileentzat are gehiago osasun arrazoiengatik 2 aldiz bertan behera utzi behar izan ondoren. Gogo pilo daukagu bai. Azkenean 2 urte izan dira geldialdiarena eta gogoekin. Berriro kaleak dantzaz eta musikaz betetzeko, kultura kalera ateratzeko, dana. 40 urte baino gehiago igaro dira maskarada egin zen lehen alditik, zehazki 1978an. Harrezkero ekitaldirik berezienetakoa bihurtu da bai bertakoentzat, baita ikustera gerturatzen diren guztientzat. Lamiako auzorako maskarada identitate bat da. Azkenen badanak itxaroten dugu maskarada eguna heltzea eta barruan sentitzen duguna hitzekin ezin dugu espresatu. Bizi behar da. Bizipen horiek bueltan dira Lamiakon, izan ere festak 3 zati desberdinetan banatzen dira. Alde batetik fanfarreak, erraldoiak eta maiatza pertsonaia agertzen dira festari hasiera emateko. Maskarada 3 zatitan banatuta dago. Eta lehenengo zatia hasten da Lamiako Romo mozten dan leku hori, rotonda baten, sopladoreko rotondan, eta hor bosterditan hasten da hor fanfarriarekin batera, auzotarrak, erraldoiak eta maiatza maskaradako pertsonaia hasiera ematen dio maskaradari. Eta hortik biribilketen bidez eta horrela, heltzen gara Lamiako geltokira. Eta hor zeirak inguru, Mari eta Sugar eta Prudentzia, bigarren zatiari hasiera ematen diote udaberri dantzaren bidez. Eta orduan, Euskal Herriko pertsonai mitologiko desberdinak jasoko dituzte dantza eta biribilketa, musika eta danaren bidez. Azkenik, 3. zatia gauean egiten da, 10 inguru ere, akelarrea egiten dana. Hor kondaira kontatzen da, eta kondairaren errepresentazioa egiten da.
Dantza, musika eta pertsonaia mitologikoak protagonista izanik Lamiako maskaradak udari hasiera ematen dio. San Maximorekin, Lamiakoko jaiekin batera hasten dela maskarada. Hasiera ematen dio Lamiakoko jaiei. Eta maiatzeko azken ostirala da alde batetik horregaitik, eta beste alde bategaitik esaten dalako zugar maiatzare, ostiraletan jaisten zala mari jaistera, eta orduan hor lotura bat egiten da. Maskaradaz gain auzoko festak ere dira. Asteburu osoan zehar txosnek eta erromeriak girotu dute Lamiako. Antolatzaileek gogotsu hartu dituzte aurtengo festak. 2 urte ostean, bai Euskal Herritar moduan eta pandemia hau da ondoren kultura berriro kalera ateratzea eta baia da kriston ilusioa, urduritasuna eta gero maskaradako kide moduan, Lamiako maskaradako kide moduan, 2 urte ostean jarraitu ahal izatea eta pertsonaiak bete ahal izatea eta jendea ilusioarekin egotea, horrek ilusioa ematen dizu, urduritasuna. Eta eguneko albistei erreparatuta, ekonomia alorrean KPI 8,7 kokatu da maiatzean, aurreko hilabetean baina apur bat gorago. Inflazio handia, erregaien, elikagaien eta edariez alkoholdunen prezio altuek markatu dute, iazko maiatzean baino gehiago igo baitira. Elektrizitatearen prezioaren igoera 2021 bateko maiatzean erregistratutakoa baino txikiagoa da, eta horrek zertxo bai laguntzen du KPI orokorraren datua. 2022 hasieran 10%tik oso gertu egon zerako. Produktu energetikoak eta prestatu gabeko elikagaiak kontuan hartzen ez dituen azpiko KPIaren kasuan, puntu erdi igo da apirilarekin alderatuta. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, azken asteotan albiste makurrak izan dira ekonomiari dagokionean, hain zuzen Siemens Energik, Siemens Gamesa bere osotasunean bere ganatzeko egin edo iragarri duen eskaintza publikoa ezagutu ondoren. Erabakiak etorkizunean munitzen hartzeak kezka eragin du langileen artean, beraz bat egingo dugu sindikatuko Industria Federazioko ordezkaria den Pui Remirezekin, pantailaren bestaldean daukagu, eguerdion. Eguerdion bai. Lehenik eta behin aurreko astetik salatu izan duzu sindikatuen partetik informazio falta agerikoa izan dela, edabideen aldetik jaso duzuela Siemens Energiren iragarpen hori. Ez dakit egoera aldatu egin den azken egunotan, harremanik izan duzuen Siemens Energirekin edota Siemens Gamesarekin, hitzordurik jarri duzuen, beraiekin kontaktuan jartzeko aukerarik izan duzuen? Esan duzu moduan aurreko astean salatu genuen eta salaketa mantentzen dugu ez. Lotxagarria iruditzen zaigu eta tamalgarria ez, kasu honetan plantillak komunikabideen bitartez horrelako berriak ez, edo horrelako berrien inguruan jakitea. Hortik aurrera egia da hitzordua daukagula, ekainaren 15ean bilduko gara, baina logikoki, aste hauetan, batez ere pasaren asteburuan, informazioa komunikabideetan egon zen, eta horrek, ezegonkortasun handia suertatu du plantillarengan logikoa denez. Eta salatu genuena mantentzen dugu, mespretxu oso adierazten dute plantillarekiko eta bere ordezkariekiko ez, horrelako jarrera mantenduz eta horrela kudeatzen, informazioa horrela kudeatzen. Bai bildu dena Eusko Jaurlaritza, Siemens Energirekin bildu baita azken egunotan, eta aipatu dute langileak ez direla arazoa egonkortze prozesu horretan, baina zein puntutaraino daude horretarako bermeak? Irakurri dugu kasu honetan Arantxa Tapia izan dako. Zentzu horretan guk ez daukagu informazio gehiagorik eta gure bilera auki arte ez dugu irakurketa sakonarik egingo, baina bai baduguna da historiko bat, eta zentzu horretan guardi daukagu guri begira egiten jarraituko dugula, plantillatik oso gertu, informazioa bilatuz, informazioa eskuratuz, hori oso ondo hausnartuz, eta hortik aurrera gure erabakiak hartu. Baina, historikoa hor dago, esan dugun moduan, eta badakigu askotan enpresa honek esan gauza bat esaten duela eta gero beste egiten duela.
Orduan, ez dugu informazio gehiagorik, baina bai, martxan jarriko gara, plantiatik oso gertu, informazioa eskuratu, sonda hartuz, eta hortik aurrera erabakiak hartu. Izan ere, zein da kezka nagusia, zein agertokiren aurrean egon gaitezke? Bueno, guk bere garaian esan genuen berez fusioa ez zela horrelakorik izan. Fusioa absortzio bat da, eta horrek badakigu suposatzen dute, ez betzen du, erabakiak ez diamen hartzen. Eta hortik aurrera badakigu zer gertaliteke. Baina gure kasuan helburua berdina bada eszenatoki batean edo bestean. Gu nahi ditugu bai lanpostuak eta bai lan baldintzak mantendu. Eta horretarako ibiliko gara lanean une oro, eta horren aurka doan edozein erabakia jakitera ematen duten eginean, horrean izango gaituzte. Beraz, ekainaren 15erako duzuen hitzordu horretara begira, helburua zein izango litzateke, negoziaketa edota zuen proposamen horiek gailentzea? Bueno, kasu honetan informazioa eskuratzera goaz, esan dugun bezala, hasieratik esan duguna, ez dira oraindik gurekin bildu eta badakigu legeak behartzen diela, gurekin biltzea horrelako informazioa eskuartean dutenean, baina, eskelok bada, hortik aurrera guk informazioa jasotzea goaz. Baina, pasaren astean esan genuen, eta aste honetan ere berdina esango dizuegu, gure helburua beti lana mantentzea, Euskal Herriko lanpostuak mantentzea, eta Euskal Herriko lan baldintzak mantentzea da. Eta orduan, hortik aurrera, helburu horren inguruan egongo gara lanean, beti. Adik jarraituko dugu, honek nola amaitzen duen, Puig Remirez, ELA Sindikatuko Industria Federazioko arduraduna, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistaren deiari erantzutegatik. Mila esker zuei. Eta Bizkaiko metalgintzaren sektoreko 7 sindikatuak plataforma bateratu bat aurkeztu dute patronalarekin benetako negoziazio bat abiatzeko, izan ere oraingo negoziazioetan jarrerak oso urrun daude oraindik. Patronalak soldatak urtean 2% igotzea eskaini izan die, baina sindikatuek eskatu dute KPI kontsumorako prezioen indizera lotzeko soldata hori eta horren gainean 1% gehitzea bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Sindikatuek ohartarazi dute akordioak egonezean, aurrera pausorik egonezean grebara deituko dutela. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Elhuyarrek adimen artifizialeko langune berria sortu du, orai NLP teknologiak zuzen, eta industriari eta enpresei lehiakortagoak izaten laguntzeko sortzeko helburua dute. Honi buruz gehiago jakiteko bat egingo dugu jarraian, Elhuyarreko orai NLP teknologiako arduradun koordinatzailea den Josu Astiriarekin. Eguerdion. Eguerdion. Lehenik eta behin, jarri gaitezen kontestuan, zein eratara lagundu dezake enpresen lehiakortasunari adimen artifizialak? Adimen artifizialak era askotara lagundu dezake enpresa baten lehiakortasuna, ezta? Alde batetik asko hitz egiten da digitalizazioaz, prozesuak automatizatzeaz, eta azken finean hizkuntza da guk oroar gehienetan erabiltzen dugun komunikazio prozesua, ezta? Eta lengoia naturalen prozesamenduak azken finean hori egiten du, hizkuntzaren bidez ditugun interakzio guzti horiek automatizatu eta erraztu. Esaten da horrez gain, interneten dagoen informazioaren 80% desegituratua dagoela. Ez dagoela nolabait ura erauzterik eta ura sailkatzerik eta ura ondo kudeatzerik. Lengoaiaren naturalen prozesamenduak hori egiten du. Eta desegituratuta dagoen informazio guzti hori ongi sailkatu, kodetu eta erabilgarri jarri. Eta horregatik da hain garrantzitsua, horrelako informazio erraldoi bat orain arte tratatu ezin dena halako teknikekin erabilgarri izango zaigulako hemendik aurrera. Garrantzi berezi hartzen duela, batez ere digitalizazioaren garai hauetan, ezta? Enpresek dituzten erronkei erantzuteko tresna baliagarria izango delako.
Hori, lenguaia naturalen prozesamendua, azken finean, adimen artifizialaren azpialor garrantzitsua da. Adimen artifizialak zer egiten du azken finean, gure prozesu mentalak imitatu, ez da? Konputazio sistemen bidez. Eta gure prozesu mental garrantzitsuena zein da, hizkuntzaren ulermena eta hizkuntzaren sorkuntza. Ordan, esan daiteke lengoia naturalen prozesamendua adimen artifizialaren munduan dagoela. Eta gu alde kanpo horretan, teknologiko horretan ikertzen dugu, ezta. Eta, adimen artifizialaren esparru honetan gainera bihurtu da, lehia geopolitikorako teknologia, oinarrizko teknologia bat, ez? Eta guk aldarrikatzen duguna da, hemen gure teknologia propioa garatu behar dugula, enpresen eskuragarri jarri behar dugula, ze asko hitz egiten da adimen artifizialari buruz, baina ondoren proiektu gauzagarri gutxi daude eta horregatik egin dugu apustu hau, ez? Azkeneko urtetan egin dugun ibilbidea honetan sakontzeko eta lorra hau indartzeko. Bai, adibide gisa jarri ditzakegu, ez? Elu jarraitzen diaria izan dela adimen artifizialaren erabilera horretan, hizkuntzarekin oso lotuta, euskararen auspotze horretan, adibidez, elia itzultzaile automatikoa izan daiteke ezagunena, baita ere aditu hizketa ezagutzailea, adibide bezala jartzeko, ez? Irudikatzeko hobeto adimen artifizial horren eragina. Bai, hori da. Azkeneko urteotan elia.eus eta aditu izan dira aurrera atera ditugun azkeneko teknologiak, gaina 11 telebistarekin ere bagabiltza azpititulazio automatikoan proiektu batean, da laster nik uste emango degula honen berri, baina aurreko astean beste hainbat kasu arrakastatsu erakutsi genituen. Ez alde batetik Ulma konstrukzionekin, Ulma da Gipuzkoako kooperatiba garrantzitsu bat, 2000 langiletik gora duena, eta beraiekin pertsona eta makina arteko elkarre eragin horretan, hots teknologiak ezartzeko proiektu batean gaude beraiekin, baita ere Espainiako enpresa handi batekin ere bagabiltza lanean, beraien interneten eta sare sozialetan duen ospe digitala neurtzeko eta monitorizatzeko proiektu batekin, elia.eus ere komentatu dugu, eta Teknaliarekin adibidez, Teknalia Europako ikerketa zentro handienetako bat da, eta beraiekin hainbat ikerketa proiektu ditugu elkarlanen. Eta horiek beraiek erakutsi eta azaldu genituen joan den astean, nolabait lehen mailako agente teknologiko bihurtzeko eta bilakatzeko gure ambizioa eta gure nahia erakusteko, ikustarazteko bagabiltzala lanean alor honetan eta euskaratik hainbat proiektu gartu daitezkela ikusteko eta lehen mailako agente teknologikoa izan gaitezkela, ez bakarrik euskararen munduan, baizik eta enpresa munduan eta baita ere nazioartean ere. Horixe beraz adimen artifizialari dagokionean, lantoki berri honi dagokionean, eskerrik asko adimen artifizialaren errealitate honetara gerturatzeagatik Josu Astiria, hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, agur. Eta gai aldatuta, Errepublika aske eta buru jabetza ardatz amaiurraldia antolatu du Nafarroa berri saltza iganderako, ekainaren 5erako. Datorren ekainaren 5ean, igandearekin, amaiurko bataiaren 500. urteurrena gogoratzeko ekimen nagusia eta zentrala izanen da. Igande horretan, gertatutakoa eta iragana gogoratzetik haratago, burujabetzaren aldeko besta herrikoi eta erraldoia ospatuko dugu. Amaiuraldian ez goaz soilik historiaz aritzera. Amaiuraldian historia idaztera goaz. Gure herriaren memorian guztion ekarpena eta indarrarekin data hori zizelkatzera goaz. 500. urteurrena baliatuz, etorkizuneko burujabetzaren aldeko olatua gaurdanik egi bihurtzeko. Amaiurko bataian askatasunaren alde bizia emandakoei betiko argia zor diegulako. Burujabetza askatasuna delako. Ekainaren 5ekoa hitzordu ahaztezina izanen da, historikoa.
iragana, oraina eta etorkizuna elkartzen diren Amaiurko zelaietan topo eginen dugu. Eta kultura lorrean, itzulera handi bat, Delirium Tremens 30 urteren ondoren itzuli baita agertokietara talde mutrikuarra. Hor dago disko berria aurkeztu berri dute Barakaldoko Beken, lagunez lepo zegoen Bek horretan. Horrekin utziko zaituztegu eta laster izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Gaurkoan gurekin izango dugu Iñaki Barzena, Ekopol ikerketa taldeko koordinatzailea. Orain arte. Dalanian galdatzen badiazu erantzungo dizut, nondik hasi ez dakit benetan diozut. Ni neu izorrauta, bizkarre zurra jota, ikusmena galtzen da prostata bizatzen. Emaztea hobeto ematen da, bada urte bete beste batekin joan zela. Atzo ikusi nuen guztiz apainduta, ta hemen pasiatzen langabezian nagota. Ez dela ondo, hasta el puto fondo. Por cierto, zeu itxura ona daukazu. Ondo, ez? Zuzeuk esan dezu dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez dala. Familia ondo dijoa, ez da arazoa, baina zerbait falta zait, hori da gakoa. Enpresa aurrera doa, ezin naiz kexatu, ez da buruko minak, soinetik hankendu. Baina zerbait falta zait, hori da gakoa, korbata hartuta erre, handa soluzioa. Mesedez, utzi txiskeroa, probatzera noa. Galdetzen badiazu, erantzungo dizut, nondik hasi ez dakit benetan diozut. Zuzeuk esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ez ala.
eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Iñaki Barzena, EHUko Ekopol ikerketa taldeko koordinatzailea da bera, eguerdion. Eguerdion. Bueno, ziurgabetasun garaietan bizi garela argi dago, geroz eta gehiago entzuten ari gara bizi dugun eredua edo sistema agortuta dagoela, zer esango zenuke, norantza jo beharko genuke, eta zeren aurrean egon gaitezke aldaketak gauzatu ezean? Bueno, ekologoek, ekologistek ere bai, biologoek esate dute biofilia konzeptua jarraitu behar dugu, bizitza nahi baldugu defendeatu, eta hori da ekofeminismoa, feministek esate dutena, bizitza erdigunean ipini behar dugula. Ikusten dugunean, gerra dela eta ez dela, pandemia dela eta ez dela, eta hainbat problemak ditugula munduan zehar, eta bizitzaren kontrako erasoak gero eta gehiago direla, bizitzaren defentsan, aldatu behar ditugu gauza asko. Eta hori da, nolabait, batzuk esatu dute, biomimesis, hau da, naturaren funtzionamendua kopiatu edo saiatu lege biofisikoak mantendu, nolabait, gure metabolismoa gutxitu, gauza asko ez bakarrik CO2 gehiegi isuri dugula, baizik eta, gure konsumoa batez ere lehenengo munduan, herrialde industrializatuetan oso handia da, extraktibismoan bizi gara gero eta material gehiago, eta materialak urriak dira, petrolioa agortzen ari da, orduan egokitu behar dugu gure bizimodua, jende asko gara, planeta honetan 7.000 milioi pertsona, orduan aldaketa batzuk egin behar ditugu. Zen norabideetan, desaskundea agian da klabea horretan, baina zein eratara egin, ez? Bai, lehenengo munduan bizi garenok, hau da, herrialde industrializazioa, Euskal Herrian bizi garenok, jaitsi behar dugu gure adibidez garraio eredua, bizi behar dugu konsumo gutxiagorekin, baina, klaro, Euskal Herrian denok ez dugu konsumitzen berdin. Hemen bebai daude diferentziak. Egia da, Euskal Herria, bataz bestean ez dago, elite dirudunen kontsumoa eta pobren kontsumoa, diferentea da guztiz, baina ez da, ez dakit, Brasilen gertatzen dana fabelak eta multimilioraren arteko diferentziak, ez? Baina aldatu behar dugu, adibidez, gure isuriak, CO2ko isuriak aldatu behar ditugu, eta hori gure gobernariei badakite, ez? Bete behar ditugula arau batzuk nazioartean ematen direnak, ez? Orduan, zer aldatu behar da? Gauza asko. Adibidez, ezin dugu urtero telefono bat erosi eta hurrengoan aldatu, edo kotxea gero eta handiago bat, horiek gauzak aldatuko dira. Ezin bestean etorriko dira aldaketak. Nahi, ala ez nahi, aldaketak etorriko dira. Hobeto, egiten baldin badugu, aldaketa arrazionalak, pentsatuak, demokratikoak, justuak, denon artean bizitza hobeago bat izateko. Aldaketa horien bidean, hausnarketa prozesuan dira bazin bat eta talde ezberdinetan, ez? Gizarteko talde ezberdinetan, horietako bat izan daiteke ere turismoari lotutakoa, ez? Garraioarekin hartziki lotutako sektore bat, ekonomian ere eragina duena, eta geroz eta gehiago entzuten ari gara turismo jasangarriaren kontzeptu hori, ez da? Posible da, turismo jasangarri bat? Nik esango nuke duela 20 bat urte, unibertsitatean Europa mailan egin genuen turismo sustengarriari buruzko ikerketa bat Italian, Frantzian, Euskal Herrian, Estado Espainiarrean bebai, Inglaterran, eta gure konklusioetako bat zan turismo sustengarria kontradizio interminis bat dela, hau da, oximoron bat. Hau da, turismoa da, turismoaren jatorria da erdi arotik aurrera, aro modernoan, unibertsitatean bukatzen duten famili dirudunen mutilek, tur bat, buelta bat ematen zuten mundutik, adibidez Montesquiek bere kartatan, bere Persiako kartatan hori adierazten du. Hau da, mundua ezagutzeko bira bat dirudunen aldetik. Hori, gero, modernizazioarekin eta industrializazioarekin, eliten, hemen Euskal Herrian ezagutu dugu, ez? Monarkak eta, Euskal Herrira Donostiara, edo dirudunak, Madilekoak eta burgesak eta, Debara, Zarautzera, Miarritzera etorri direnak, udarekin,
itxasoaren giro osasuntzu hori disfrutatzera, ez? Baina, gero, claro, munduaren aldaketarekin, industrializazioarekin eta eliten ekonomikoek konturatzen direnean, konsumoa ez dela izan behar bakarrik elitezko, edo gutxi batzuen dirudunen konsumoa, baizik eta langileriarena ere bai, langileek bai kotxea ikusi behar dutela, turismoa bai zabaltzen da klase guztietara, edo klase ertain guztietara, eta esaten ditugute, joan zaitez Txinara, joan zaitez Peru, joan zaitez Argentinara, dizun lekura, udaro hori zure bizitzarako funtsezkoa da, eta, bueno, bai, horretan jauzi gara, baina, claro, zuk esan duzuna lehen, tope batzuk, muga batzuk topatu ditugu, eta arazo sozioekologikoak handiak. Zer suposatu du turismoaren zabaltze hori, ez? Horrek gizarte zabalak turismoaren turismoa eskura izateak, ez? Balio erantzia ere aipatu duzu, ez? Nola baiteko prestigio ematen dizula turismo egiteak, sare sozialekin agian ere lotu daiteke fenomenoa? Bai, bueno, orain ja guztiz normala da, guztion telefonoetan agertzea selfie bat, behitu egon naz hemen Txinako Ormarrian, ez, edo hemen Pariseko dorre, bueno, hori guztiz normala da, zabaldu da, nolabait, badirudi, klase sozial guztientzakoa dela. Bueno, nik esango nuke asimetrikoa dela, ez, asimetrikoa dela, denek ezin dute hori egin, baina gero eta jende gehiago aldu hori egin, ikusi dugu danok, posible dela, Euskal Herritik Londresera joan, 30 eurokin. Hori guztiz faltzua da, zuk pagatzen ez duzuna beste norbaitek pagatzen du. Normalean, instituzio edo gobernu publikoek ordaintzen dute diferentzia hori, ez? Egite dituzte kontratuak aire konpainiekin, hori modu batean edo bestean konpensatzeko, ez? Baina, bai, turismoak arazo sozioekologiko izugarri handiak sortzen ditu. Hori, zergatik? Alde batetik, turismoa normalean, bai udan edo bai neguan, estazio edo hilabete gutxi batzuen egiten den izugarrizko gastu metabolikoa da, bai garraio aldetik, bai okupazio aldetik, bai hotelak eta janariak eta zerbitzuak eta handitzen dira, eta gero, pentsau ez, eski estazioko kontua da, abendutik martzora, eta gero urte osoan zehar langile horiek zer egiten dute, eta hotel horiek zertarako balio dute, eta berdin, joaten baldin bagara, Mallorca batera, edo ez dakit, edo Miarritze batera, nun, udan okupazioa eta jendearen etorrera oso handia dan, eta hor sortu behar dira, izugarrizko gastu material eta energetikoak hori asetzeko, baina gero tortzen dira beste bailara batzuk eta jendea, langileak parora doaz, ez dago bizitza sozialik, hau da, deskonbensazio handiko fenomeno bada eta horrek arazo sozioekologiko handiak sortzen ditu. Eta lan baldintzei dagokienean ere orain ikusten ari gara, ez nola ostalaritzaren sektoretik kexak datozen, esaten dutelako ez dagoela lanerako jenderik, ez dakitzen nolako irakurketa egiten duzun? Bai, ostelaritzako langileek oso soldata bajuak dituzte, oso eskubide sindikal gutxi dituzte, eta oso lan baldintza gogorrak, ordutegi handiak, ordutegi oso desegokiak, lanaldi handiak, orduan normala da, ez dakit, adibidez, ez pasaran egunean pertsona batek esaten zidan, behitu, Euskal Herriko tabernatan eta hotelatan eta ikusten dira beti atzerritarrak. Bertoko gazteak, bestoko jendeak ez du lan egin nahi. Horrek asko adierazten du, hau da. Hori, zango nukenik, gure familiar nagusien zaintzan ere bai, gero eta gehiago ikusten ditugu atzerritarrak. Zergaiti, bertokoek pentsatu dugulako hori txarto ordainduta dagoela, ez? Turismoaren alorrean, turismoaren industrian oroar langileen soldatak eta lan baldintzak oso eskasa dira. Eta
Eta turismoa hitz egiten ari garela, honek izango dituen eraginez eta bar, ezin dugu alde batera utzi garraioaren atala, ezta? Bertan daude hegazkinak alde batetik, ikusi dugu pandemian zehar nola mugimenduak txikituta zeudenean, ez? Hegazkin konpainiek milaka hegaldia bilatu zituzten jenderik gabe, utzik, turismoaren eredu hori mantendu ahal izateko, zein puntutaraino, ez? Heltzen den jasangarritasun eza hori, ez? Bueno, pues, hegazkin konpainiek beti garraio alorrean beti izan dira sektore privilegiatu bat, ez? Adibidez, oso gutxira arte euren isurketa karbono dioxiden aldetik ez dira kontutan hartu. Pentsatu behar dugu, egunero munduan milioika eta milioika pertsona mugitzen dira hegazkinez, eta normalean dira elite ekonomiko nagusiak eta gizarteetako sektore nagusiak oroar, ez? Eta horiek, asko dira, eta isurketen aldetik eta energia gastuen aldetik oso sektore importantea dira, baina beti nolabait alboratu dira, privilegiatu moduan konsideratu da. Pandemiaren garaian, claro, hegazkinen mugimendua legez kanpo gelditu zen, mugak itxi egin ziren, eta horrek ekarri zuen jaitziera, eta denok konturatu ginen, ez hori bakarrik, kotxeen, automobilen mugikortasuna bajatu zen, eta denok ikusi genduen gure hirietan, airea eta arnasteko baldintzak asko hobeagoa zirela, ez? Hegazkinen mundua eta hegaldien funtzionamendua, nire ustez beste modu baten arautu behar zen, eta pentsatzen dut ere, pentsatu behar dugula, zenbat hegaldi eta zenbat aireportu behar diren, Estado Espainiarrean badaude aireportu batzuk hegazkinik gabekoak, ez? Azpiegiturak egiten dira, negozio bat egiteko, eta gero, Euskal Herrian 5 aireportu ditugu, 5. Eta ez du zentzurik, 3 milioi pertsonentzako 5 aireportu, ez du inolako zentzurik, orduan. Horrek bai adierazten du gure administrazio publikoen, euren arteko elkar kolaborazio eza, elkar kooperazio eza, eta agian pentsatu behar dugu, eta guk gure ikuspuntutik hegaldien jaitziera guztiz beharrezkoa da, gure emergentzia klimatiko edo larrialdi klimatiko aro honetan gaudenontzako aldaketak martxan jartzeko, beste garraio bideak erabili behar dira, gutxiago gastatzen dutenak, eta jendearen mugikortasun luze hori gutxitu behar da, nolabait, ez? Orduan, esaten didazu, eta logikoa da, eta pandemian ikusi duguna da, gutxiago mugituz bizi daitekela hobeto. Eta turismoarekin jarraituta, ez? Alde batetik hegazkinak, baina beste alde batetik ere gurutza ontziak, agian inpaktu gehien dutenak, ez? Ia duda barik, ez dakit zer egin beharko litzateken zure ustez, debekua, erregulatu ez dakitzen eratara? Bueno, bai, Getxoko portura ailegatzen den holako itxasontzi erraldoi bat, hiri bat ematen duena, 2.000-3.000 lagunekin, eta denak batera jaizten dira eta mugitu behar dira, eta hori da inbazio metaboliko bat bezala, jende guzti horrek behar du elikadura, behar du garraioa, behar du zerbitzu publiko guztiak, ez? Duela urte batzuk ikusi nuen Veneziako kasuan bebai, Venezia hiri turistikoa da, oso handia, baina leku guztietan olako banderolak egoten ziren leio gehienetan, esanez, stop itxasontzi handiak, ez? Itota sentitzen direlako eta inbaditua sentitzen direlako. Orduan, zer gertatzen da horrekin? Horrekin gertatzen dena da, negozio horretan ateratzen den diru, ateratzen den kapitala, esku oso gutxitan gelditzen dela,
eta kalteak zabaltzen dira populazio osoarentzat. Orduan, hori da kolokan ipini behar dana, eta hori da nolabait instituzio demokratikoetan diskutitu behar dana. Hau da, nortzuk dira kaltetuak eta nortzuk dira irabaziak ateatzen direnak. Orduan, eztabaida horrekin ikusiko dugu, beste ereduetara jo behar dugula, eta hain masifikatuak eta hain dia diren itxasontzi horiek nire ustez jokoz kanpo egon beharko ziren. Ez bakarrik ekologikoki dituzten ondorioetara begira, baizik eta esan duzu, milaka pertsona leku batean ordu gutxi barru basatu, hiria ikusi, zenolako inpaktuak dituen naturan, bizilagunen artean, hainbat gauza gurutzatzen dira hortxe ere, helburua ezakita funketa egiteko. Da munduan egoteko modu oso logikaren kontrakoa da. Izango nuke bizitzaren aurkakoa da. Zu ailegatzen zara modu hain derrepenteko batean agertzen dira 2.000-3.000 pertsona batera hiri batean, eta hori da hiriak jasatzen duen sok handi bat. Orduan, bai, gutxi batzuk negozioa egingo dute, baina gehiengo handi batek, zarata, gastuak, zerbitzu publikoen eskazia eta gero isuriak eta bar, orduan, ez da eredua. Eta horrek zer esan nahi du, gure ekonomiak beste funtzionamendu batzuk izan behar dituela, eta ez olako xok edo inpaktu handiko jarduerak. Aipatzen zenuen hasieran, kontsumoa eta produkzioa basatu behar dela, eredua bizitzarekin elkarlanean aritzea, kontrakoa dirudi eredu hori. Bai, guztiz kontrakoa da. Hau da, hobeto bizi ahal izateko, lortu behar ditugu produkzio eta konsumo erak metabolikoki desberdinak direnak. Hau da, ekonomia gero eta lokalago bat, berton ditugun baliabideak ondo erabili gure kostaldean ditugunak edo gure mendialdean ditugunak, ahalik eta gehien, adibidez, gure elikadurarako, gure nekazal produkzioa egokitu ditugun adibidek edo errekursoekin, eta horrek batzutan suposatzen du dudari gabe desaskunde bat, sektore produktibo batzuen desaskunde bat, baina eske sektore produktibo batzuk oso antisozialak dira. Adibidez, armen industria eta armak oraindik ere Euskal Herrian badakigu egiten direla eta ez gutxi, eta gero kejatzen gara gerra badagoela Ukrainian, eta inbazio bat, baina armak hemen egiten dira. Eta armak bezala egiten dira, edo egiten ditugu, nik esango nuke kotxe gehiegi, automobil gehiegi, eta eredu horiek aldatu behar ditugu produkzio desberdin baterako. Eta gero konsumoa, bai gure likaduran, bai gure arropan, bai gure automobilekin, baita ere eguneroko bizitzan aldaketa batzuk izan behar ditugu, ez txarrago bizializateko, baizik eta denok modu orekatuago baten hobeto bizializateko. Hor da, aldaketa ekologikoak behar du aldaketa justo bat eta demokratiko bat. Ezin dugu ekologismo autoritario bat egin. Galdetuko nizun, nola egin hori, nola lortu helburu hori era justu batean, gaur egun dauden desparekotasun horiek, ekonomikoak eta sozialak, gainditzen, ez egoteko, ez jausteko, herritarren gainean soilik trantzizio hori. Bai, adibidez, Bizkaiko industria nagusitako bat, Atletiken kamisetan zijoan, Petronor. Petronor da iztadakuntza bat, hemendik urte batzutara desagertuko dana, ez duelako, nolabait, ekonomia kapitalistaren zerbitzurako ez du zentzurik olako birfindegi bat, petrolio putxoetatik 6.000-7.000 kilometrotara. Eta hori gertatzen ari da Europan. Orduan, bai, industria hori izten baldin bada, zer gertatzen da hor lan egite duten 900 lagunekin. Topatu behar dutela, edo topatu behar dela beste lanpostu bat. Hau da,
aldaketa edo transizio energetiko bat eman behar baldin bada eta emango da, hori ezin da izan langileen kontra. Hori sindikatuek argi daukate, baina gizarteak bebai argi behar du. Ari gara, eta agian turismoaren kasuan bebai, turismoaren industrian gauzak aldatu behar baldin badira, aldatu behar dira, baina ez turismoko langileen kalterako. Baizik eta, jende hori birkolokatu behar da beste lanpostuetan. Desazkundeak ekartzen ditu sektore batzuen desagerpena edo txokoratzea, edo jaistea, baina bebai ekartzen ditu, ekarri behar ditu, beste aktibidade ekonomikoen zabalera edo, adibidez, agroekologian, adibidez, osasungintzan, adibidez, hezkuntzan, adibidez, sektore sozial batzuk ditugu zabaltzeko eta handitzeko. Horiek ez dira desazkundean sartu behar. Dena den, ez duz uste beste bide batean goazela, elitizazio orantz adibidez, hainbat ere mutan urte batzuen bueltan agian dirudunek soilik izan dezaketela hegazkinei, kotzei, turismoari sarbidea eta beste guztiak desazkunde horretan bai, baina era oso despareko batean. Bai, hori izan daiteke transizio ekosozialaren norabide okerra, erratua, hau da, gure ala ez gure, nahi ala ez nahi, desazkundera goaz. Eta ikusten ari gara, gure eskoletako errekurtzoak, gure osasun errekurtzoak edota gutxiago dira zergaitik. Ez gara bizi egoera oso larrian Euskal Herrian, baina errekurtzo horiek gero eta gutxiago dira. Orduan, errekurtzo gehiago izateko behar ditugu beste sektoretatik, errekurtzo horiek, errekurtzo ekonomiko horiek baliatzea. Orduan, zuk esaten duzun bezala, aldaketa horiek baldin badatoz eta aldaketa horiek baldin badira beti gure gizartearen sektore sozial pobreen kontrakoak edo langileen interesen kontrakoak, orduan horrek esan nahi du, baldintza ekologikoak izango dira bakarrik dirua edo kapitala edo elite nagusi batzuentzat. Eta hori gertatzen nahi da? Bai. Hori gertatzen nahi da, zeren konsumorako eskubideak nolabait oinarritzen dira zure kapitala edo zure errentaren arabera. Orduan, gizarte demokratiko batean hori diskutitu behar da, eta parametro batzuk ipini behar dira, nolabait, konsumoa eta aldaketa energetikoak eta horien ikusten ari gara, ez? Bai gasolioaren edo bai elektrizitatearen prezioak gora joaten dira, eta horrek esan nahi du, pobrezia energetikoa gero eta handiagoa dela. Orduan, gobernuak esaten du, diru laguntza bat emango dugu. Diru laguntza hori da, konsumitzaile guztientzat berdina, baina denok ez gaude baldintza sozioekonomiko berdinetan. Orduan, esan duzun bezala, elitizazio edo nik esango nuke ekoautoritarismo batera goaz, zeren baldintza ekologikoak izango dira bakarrik dirua edo kapitala dutenentzat. Hori ez da demokratikoa, hori ez da justua, eta hori ez da nolabait ibili behar dugun bide ekosoziala ez da hori. Egoera guztiz iraultzeko beraz, zein esan beharko litzateke gako arlo politikoan, ez? Borondatea agian jartzea, sentsibilizazioa norbanakoei lotuta ere? Bai, zorionez, oraindik ere gobernuak aukeratzen ditugu. Parlamentuak ere bai, udal kontseiluak ere bai, orduan, eztabaidak transizio ekosozialaren baldintzak, adibidez, Euskal Herriko leku askotan turismoak badu zeregin handia, batez ere kostaldean, baina, mendialdean ere bai, eta eztabaida hauek eman behar dira, zergaitik, Donostian adibidez, arazoak zertatzen dira aldezarrean, nolabait, turistifikazio prozesu oso gogorra eta jende askok sentitzen du inbazio bat, kulturala, ekonomiko, soziala eta bar. Hori instituzioek ezin dute begira beste aldera. Alde batetik, gobernuetatik eta udaletxe batzuetatik, esaten da, turismoak ekartzen du aberastasuna, bazuentzat bai, baina guztiontzat ez. Orduan, esan dugun bezala, hori gizarte
gizarte demokratiko batean mahai gainean ipini behar da, instituzioetan diskutitu behar da, eta nire ustez muga batzuk, muga ekologiko batzuk, ekosozial batzuk ipini behar dira, ekitaldi edo jarduera ekonomiko turistiko bentsat, dituzten kalteak jaisteko eta dituzten aberastasun horiek hobeto banatzeko. Iñaki Barzena, Ekopo Igerketa taldeko koordinatzailea, mila esker gaurkoan hausnarketa guzti hauek Hamaika Telebistan plazaratzeagatik. Zuei, beti arte. Eta tarte bat, eta solasaldiarekin jarriko gara, gaurkoan Jon Ansa eta Mikel Alvarez izango ditugu tarte bat, eta jarraian gara bueltan, orain arte. Biardo mota dago soilik, bi bakarrik munduan. Bat oparitzeko eta saltzekoa bestea. Biardo mota ez besterik, bi planeta osoan. Planeta osoan, planeta osoan. Erraietako ez bada, zerga kobratzekoa. Kobratzekoa, kobratzekoa. Dirutan sailkatzez diren matx mineral euriak. Lur jende goko bizi, amets geografiak. Bihotz bazterren bateko sormarka dutenak. Sormarka dutenak, sormarka dutenak. Lau dira horiek biltzeko jatorri izendapenak. Izendapenak, izendapenak. Postekuak, kontsolatzekoa. Maitatzekoa. Irudikatzekoa. Irudikatzekoa. Matxondoen zimurrak kopetanak eri dira. Lau hektaria malbasia eta egoskorkeria. Batistak masti ondoan bota zuen aldarria. Aldarria, aldarria. Pobreok badugu lardo nahieko eskubidia. Eskubidia, eskubidia.
maitatzekoan. Irudikatzekoan. Irudikatzekoan. Postekuan, kontsolatzekoan, maitatzekoan, irudikatzekoan. Eta gunero lege solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan gurekin ditugu Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Eta Jon Antza ere, ongi etorri. Egunon. Politika alorrarekin hasiko dugu gaurko solasaldia, izan ere ITB Focus inkestaren arabera datorren urteko hauteskunde, udal hauteskunde eta foru hauteskundetara begira inkestek diote, EAeko hiriburu guztietan irabaziko lukeela EAJak, egia da EH Bilduk goraka egingo lukeela, modu orokortu batean, eta Elkarrekin Podemosek zein Alderdi Popularrak bera egingo luke. Abstentzioa ere oso altua, iragartzen dute 40% ingurura gerturatzen dela, eta hiriburuka ikusten badugu Gasteizen EH Bildurekin parekatuta zinegotzietan egongo litzateke EAJ, Bilbon gehiengo osoa lortuko luke EAJak, eta Donostiako lehen indarra izango litzateke baita ere. Gerora sartuko gara nahi baduzu esetasunetan, baina lehen irudikapen horretan zein sentsazio? Bueno, hasteko nuzet joerak konfirmatu egiten direla, azken urteetako joerak baieztatu egiten direla, ez? Esan zakegu Eusko Autonomia Erkidegoan, nolabait pluralismo moderatuko sistema partido batetik, bipartidista bihurtu daiteke sistema politiko baterako transizio batean haute gauden. Batzuk horrela pentsatzen dugu, eta nik uste gainera horrek bipartidismo baino, igual biblokismo itxura ere hartu dezakela epe ertain batean, ezta? Jarraikortasunaren aldeko indarrak, nolabait kontserbadoreagoak izango liratekenak, eta aldaketaren aldeko indarrak edo aurrerako jauak izango liratekenak, ezta? Eta iruditzen zaite sistema politiko horren bertute nagusia izango litzatekela bloke nagusiek nolabait euskal demokrazia baten aldeko apostu egingo luketela. Gero hor mila ñabardura atera daitezke, baina bentsat bloke nagusiak ados egongo balira edo bloke horietako alderdi nagusiak elkarrekin ados egongo balira erabakitza eremua Euskal Herrian kokatu behar dela, iruditzen zait hori. Eta gero konkretura, oso konkretura joan da, atentzia handiena eman didana Bilboko zera izan da, Bilboko estimazioa, EAJ azkunaren garaitara iritsiko litzateke, eta nolait ezkerreko alderdiak edo lehen esan dudan aldaketaren aldeko bloke horrek, inkluso atzerakada bat emango luke, gainera EH Bilduren kasuan, beste hiriburuetan eta Euskal Herrian oroar gertatzen ari den joeraren aurrean edo, eta horrek personaki atentzia eman di bai. Mikel, bai, joera nik uste dut hiru titular guztien dituela inkesta honek. Alde batetik, Jonek esan duen bezala, bagoaz bipartidismo agian imperfektu batera, eta horrek erakusten duena da, ez ditugula bakarrik ikusi behar EAJ eta EH Bilduren emaitzak, baizik eta aldaketaren alde egon daitezken agente horien emaitzak ere ikusi behar ditugula. Eta aldaketa horien alde gaudenon pertsonentzat uste dut berri txarrak direla, ze EH Bildu egia da azten dela leku batzuetan, baina aldaketaren bloke hori, Elkarrekin Podemos ere barne bilduko lukena, estankatu egiten da edo nolabaiteko inpas batean sartzen da, ze Elkarrekin Podemosek ez ditu bere emaitzako hobetzen hori alde batetik. Bigarren alde batetik uste dut, abstentziaren datuak oso kezkagarria direla. Euskal Herrian ere pairatzen ari gara Europako fenomeno berdina, despolitizazio sakona, baizik batez ere langile klasearen estamentu guztietan. Eta horrek birpentsatzera uste dut eraman behar gaituela ez bakarrik estrategia elektoralak, baizik eta estrategia politiko guztiak bere integraltasun guztian, bai estrategia sozialak eta politizatzeko eta sozializatzeko mekanismo guztiak. Eta hirugarren titularra, eta ukatu ezin dena da, Bilboko datua, ez? EAJ berriro ere gehiengo absolutora hurbiltzen da,
Eta EH Bildu eta Elkarrekin Podemos guztiz estankatuta daude, eta berriro ere uste dut Euskal Herriko eztabaida zentrala kokatzen dela, nola eragiten duten aldaketaren alde dauden alderdi horiek eremu metropolitarenoetan eta hiri handietan, eta hor pendiente dauden eztabaida asko daude. Bizitzen ari garen testu inguruak ere aldaketaz beterik dator, ez? Erronka beterik, arlo sozioekonomikoan eta arlo politikoan ere. Testu inguruak ez du eskatzen politika sozialagoak, nola irakurtzen duzue inkesta honek dakarrena? Zein aukera izango ditu ezkerrak? Autokritikarik egin behar du, urte bateko EPEA dugu oraindik, ez? Baina nola aldatu daiteke egoera? Nik uste dut, oso ondo esan dezun bezala, eraldaketa fase batean gaudela. Bai mundu mailan gertatzen ari den guztiarekin, baina baita ere gure hemisferio zehatz honetan eta konkretuki Europa mailan ere, ezta? Eta iruditzen zait ezkerrak momentu honetan hartu behar duen edo hartu beharko lukeen formak seguraski ez dauka zerikusi handirik orain arte hartu izan duenarekin. Eta horre aldaketa eta eraldaketa bat egon behar da. Ezkerraren sostengu sozialak, klase ertain deitzen den zera erdi fikziozko eremu hori, ezta? Hor ere aldaketa handia gertatzen ari delako, klase ertaina deitzen dugun horretan, badaia klase ertainetik klase erdipurdikora pasaren jende asko, eta badago klase ertain irabazle bat ere, ezta? Baina klase ertain irabazle horrek ez du ezkerrarekin gehiago konektatzen, baizik gehiago ideia liberalekin eta, ezta? Eta ero langile klase, uste oso ondo jarri dela hemen hori ere mahai gainean, ezta? Orduan hor, deskonexio nabarmen badago ezker politikoa eta bera sustengatu behar den eremu soziologikoaren edo sozialaren artean. Orduan, rekonexio eta rekonkista estrategia bat behar du, ezta? Niri pertsonalki gustatu zait Frantziar estatuan egiten ari diren prozesuan, nik uste oso imperfektua dela eta oso kanpotik begira gaudelago, baina iruditzen zait hor ezkerrari eman zaion forma, diskursiboa baita antolaketa mailan eta beste eremu askotan, badirudi gu bizigaren gizartearekin konektatzeko gai izan daitekela edo etorkizunean hortik zera bat izan dezakela, eta gero ez da izango urtebeteko kontua. Nik uste aro berri hau oraindik ezakiguna oso ondo nola gauzatuko den eremu ezberdinetan, iruditzen zait luzerako etorri dela eta nostalgiak ez digula bat ere balioko. Nik uste dut dialektika oso zail batean dagoela ezkerra, eta dialektika hori laburbildu dezakegula bi hitzetan, alde batetik alternatiba eta beste alde batetik alternantzia. Eta uste dut alternatiba batek edo hipotesi irabazle batek bietatik izan behar duela. Alternantzia bat egon behar da, ze horrek esan nahi du ezkerra gobernatzeko preste egon daitekela eta boteretik hurbil egon daitekela, eta horrek ilusia piztu dezake hain zuzen ere segurtasuna behar duten klase sozial batzuetan, batez ere klase ertainean, non bere gaitasuna txikituta ikusi den. Baina beste alde batetik ere, eta Bilbo bezalako ere muetan batez ere uste dut alternatiba bezala ere proiektatu behar dela. Eta alternatiba bezala proiektatzea ez da beste alderdien berdina egitea boterera iristeko, baizik eta bestelako politikak desplegatzea. Eta batez ere uste dut hor, eremu materialean dagoela erronka, bai etxe bizitzaren aferan, bai orain energiaren aferan, eta bestelako afera askotan, baina aldebiko joko hori oso zaila dela uste dut, baina bietatik edan behar du estrategia irabazle batek. Bai, hortze izan daiteke gakoa, ez? Egunerokotasunean ikustea politika horien eta diskurtso horien efektibitate hori, ez? Agian hori da pizka bate falta dena. Bai, hori beti faltako da, esan eta aldatzen denean ere beti gehiago aldatu nahi izango delako, azkenean estrategia eraldatzaile baten eraldatzailetasunak beti irauten du, ezta, denboran ere, eta iruditzen zait ona dela hori exigitzea, hori nahi izatea, gehiago eraldatu behar izatea, ezta. Eta bai, ezker instituzionalak edo ezker gubernamentalak, edo gobernuetara eta arduretara izan den ezkerrak ez dituenean gauzak aldatzen, bizkarra ematen dio herritarrak. Aldiz, gauzak aldatzen dituenean, babes handiagoarekin ateratzen da gero. Eta hor, adibide asko ditugu, eta Euskal Herriko adibide ez gain, aipatu betenez Frantziar estatua, toki gehiago ere egongo dira, baina hor batez ere, udal alorretan eta bar, bai alkatetzak eta bai ezkerreko gobernuak konsolidatu dira oso denbora luzean zehar, aldaketak egiteko gai izan direnean. Eta hori izango litzake alternatiba bezala proiektatzea eta alternantzia. Alternantziak azkenean bi esan nahi ditu, bat negatiboa eta bestea baikorragoa. Alternantzia negatiboa da
sistema bipartidista batean, adibidez, lehengo adibideari jarraituz, bi proiektu daudenean eta biek azkenean zentrorantz jotzen dutenean alternantzia bat egiteko iaia aldaketarik egon gabe, ezta? Sistema bipartidistaren ezaugarrietako bat hori izaten da. Azkenean dira bi proiektu gero eta antza handiagoa daukatenak elkarrekiko. Beraz, hori alternantziaren zera negatiboa da. Baina alternantziaren dimensio positiboa, uste Mikeleko Sando jarri dola gainean hori dala, alegia benetan lehia erreal bat egotea. Ze batzuetan lehiak dira formalak, baina errealki ez dago lehia bat, beti berdinak gobernatzen du. Eta uste horren konstiente ere izan behar gara, momentu batean ezkerrak ere gobernatu egin behar duela, bere kontraesan eta zailtasun guztiek izan. Ez badu inoiz gobernatzen, ez dago aldaketa, ez dago alternatiba posiblerik alternantziari gabe nahi badezu. Eta gero, alternantzia joko horrek, nire ustez, hemen, Euskal Herrian konkretuki badoka beste virtute bat, eta alternantzia hori ematen baldin bada alderdi nazionalen artean, Euskal eremu nazionala bera ere orokorran indartu ateratzen dela. Nolabiteko fronte zabal bati buruz hitz egiten egongo ginateke edo, ezkerraren aldetik? Posible litzateke hori? Ikusi beharko da aritmetikak ere zer esaten duen eta alderdi bakoitzak ze posizio hartzen duen, baina uste dut analiziak egiterak orduan, partzialtasun ez egiten ditugula, ez? Askotan, hauteskunde municipalak edo hauteskundeak baloratzen ditugu soilik, alderdi batek edo beste batek udalean egin duen lanaren arabera, eta uste dut gaur egun hori guzti aldatu dela. Adibidez, EH Bilduren emaitzak irakurtzeko uste dut ere bilo klabetan, irakurri behar dela EH Bilduk ze paper izan duen Madriden, EH Bilduk ze paper jokatzen duen Gasteizen, eta ez soilik Bilbon. Orduan, nolabaiteko bizio integral bat behar dugu. Eta urte bat falta da hauteskundetarako, tendentzia horiek hankaz gora jartzea oso zaila da, ze azkenean, uneko hauteskundeak izaten dira argazki estanko bat, baina prozesu sozialak urte asko irauten dute. Eta hor jarri behar da enfasia batez ere, hainbesteko arrakala dagoenean, irabaziko duen alderdi horren eta alternatibaren artean. Orduan, estrategia elektoral soil batek ezin du horrelako arrakala bat, horri buelta eman edo hori irauli. Orduan, bestelako estrategia batzuk pentsatu behar dira. Bai, eta gero, hauteskunde emaitzak ulertu behar dugu, ez direla inoiz helburu bat, edo zutela izan behar helburu bat, bihurtzen dira batzuetan, baina da ondorio bat. Da, eraldaket, esan edut, garaipen elektoral bat ezkerrarentzat da, beste garaipen askoren beste geltoki bat, besterik ez. Eta ez da hor bukatzen. Zeren garaipen elektoral batek esan nahi badu besteari uko egitea, eraldaketa sozialari, instituzioetatik kanpo dagoen eremuari, azkenean garaipen elektoral hutsa daukazunen eta hori denean daukazun bakarra hor hasten gara problemekin. Eta ezkerraren erronka beti da hori, esatea nola mantentzen dezun gizarte mailako gaitasuna eta indarra, eta aldi berean gobernatzen hasten zera. Nik uste, ezkerra oroar gobernuan dagoenean gaur egungo instituzioetan eta demokrazia liberal batean, iruditzezak gehiago dagoela defensiban, alegia errekorteak gelditzeko, aldaketatxo batzuk egin ahal izateko bere erabakietan, marginak ez direlako oso handiak izaten, eta eraldatzen duenean gizartea horari dela ofentsiban. Horran, defentsiba eta ofentsibaren arteko kombinazio batetik etortzen direla eraldaketa horiek, bai. Hemen zutziko dugu gai honen hausnarketa guzti horiek. Luze hitz egingo dugu aurrerantzean ziur asko, izan dugu urte bat besterik ez dela falta udal eta foru hauteskundeetarako, beraz izango dugu parada honi buruz gehiago hitz egiteko. Gezaldatuko dugu eta natori buruz hitz egingo dugu gaurkoan. Gaur izan ere 40 urte betetzen dira Espainiar estatua NATOn sartu zenetik. Gogoratuko dugu ez da kontrakotasun handiz, batez ere Euskal Herritik, baina estatu mailan ere kontrakotasun handia izan zuen erabakia izan zena, mobilizazio sozial handia ekarri zuena, erreferendum batekin amaitu zena, baina, atzera begira baino gaurko tasunari lotuta ez, nola ikusten duzue NATO indartuta ateratzen ari da Ukrainako gerraren ondotik? Guztiz. Goratu behar dugu orain dela urte batzuk Macronek esan zuela NATO, ez? Hilketa zerebral batean saltua zegoela eta atzeukala dagoeneko funtzio esanguratsurik munduko sistema honetan. Eta azkeneko urtean buelta eman dio bere egoera estrategikoari. Kontuan izan behar dugu ekainean Espainian hain zuzenaren NATOren konferentzia estrategikoa daukagula,
Eta horrek kointziditzen du beste elementu batekin edo beste momentu batekin, eta horretaz oso gutxi hitz egiten da. Eta da, 2022ko urtarrilaren batean, Frantziak Europar Kontseiluaren lehendakaritza hartu zuela, eta hor bazegoela eztabaida pendiente bat. Eta eztabaida pendiente hori zen Europako segurtasun komunaren eztabaida. Eta uste dut, geroz eta gehiago NATOz hitz egiten dugunean, geroz eta gutxiago hitz egiten dugula Europako estrategia komunaz eta izan beharreko defentsa sistema komun horretaz. Eta hori, bai Ukrainian bakea lortzeko, eta baita ere, nolabait Euskal Herriko aspirazio sozial, nazional eta bakezalentzako ez dela berri oso ona. Bai, ados, oro har, hor gertatzen dena guk pentsatu behar dugula, irakurtzen dion Daniel Inerareitiri esaten ez, bai NATO eta bai gainera gauza positibo bezala esaten zuen, bai NATO eta bai Europar Batasuna indartuta atera dira Putinen akatsi historikoari esker eta horretan. Eta ni galdetzen dena da, zein horretan dian kompatibleak biak, ez? Zein horretan dian kompatibleak NATO indartzea eta Europa indartzea aldi berean. Eta iruditzen zait hor badagoela kontra esan bat, ez? Ulertzen baldin badugu Europar Batasuna nolabait NATOren estrategiaren zerbitzura dagoen eremu bat bezala, edo ulertzen dugun benetan eremu politiko bat bezala, ez? Horre, defentsari dagokionean, iruditzen zait modu ezberdinak daudela defensa eta segurtasun eremu bat planteatzeko. Eta Europaren kasuan, iruditzen zait hartu diren erabaki guztiak eta etorri direnak Atlantikoaren bestaletik izan direla gure kalte. Bentsat azkeneko 30 urte hauetan. Ez den sartuko, Bigarren Mundu Gerra ondoko eskenatokian, baina azken 30 urtetan izan direla gure kalte, eta gure kalte esaten dugunean gauza askotaz hitz egiten ari gara. Baina momentu honetan Europak burujabetzarik ez edukitzea, berari komeni zaion politikak egiteko, hori hasteko, iruditzen zait dela, esaten dugu NATO indartu, baina esaten ari garena Estatu Batuak indartu. Iruditzen zait eufemismo ez, zazkenean NATO da Estatu Batuakek hegemon bezala kontrolatzen duen munduko erregioaren tresna bat besterik ez. Hori bai, ikusten badugu joera globalak zein diren, eta hemen askotan aipatu dugu, momentu honetan, Mendebaldearen botere unipolar hori guztiz kuestionatuta dago, hori da daukagun errealitatea, eta gertatzen ari dena eta ikusten ari garen guztia da Estatu Batuek botere globala neurri batean galdu dutelako. Eta hori ere ez dugu burutik kendu behar, besteak beste, aliantzak erabakitzerako orduan. Tesimur guzti honetan gogorakarriko ditugu azken egunetan Stoltenbergek NATOren buruak ezandako batzuk. Putinek estatukideren batera sotzen baldin badu, bueltan etorriko dela, ez? Aliantzak erantzungo duela, ez? Tentsioa baretzeko helburua duen suposatzen da, ez? Aliantza batetik horrelako adierazpenak egiteak zer ekarriko du, ez? Kontrako norabidean doa guztiz, zin puntura arte da erreala, ez? NATOren interbentzio efektibo hori. Interbentzio efektiboa uste genuen dela urte bat, ezinezko izango zel, baina Ukrainako gerrarekin estenatoki hori geroz eta posibleagoa izango da. Eta uste dut gaudela 2008ko estenatoki berdina. 2008an NATOk bestelako kumbre bat izan zuen, eta hor hasi ziren, ez ziren hasi, baina egikaritzen hasi ziren, bai Ukraina eta bestelako herrialde batzuen sarrera NATOn. Gaur egun, ekainean egingo den kumbre horretan, bai Suediak eta bai Finlandiak papel edo rol garrantzitsu bat izango dute. Eta horrek suposatzen du geroz eta tentsio estrategia nabarmenago bat abiatzea Europan. Eta gainera, Europatik aldabatzen badugu fokoa ere, badaude bestelako bi tentsio eremu nahiko esanguratsuak direnak. Eta horiek dira alde batetik Kolombia, eta atzo hauteskundeak egon ziren, eta Kolombian askotan hitz egiten dugu barne klabetan, baina kanpo klabetan ere hitz egin behar dugu. Ze Kolombia izan da, Hego Amerikan NATOk izan duen aliaturik nagusiena, eta hor ere tentsio eremu batzuk sortu daitezke hori alde batetik. Eta bigarren estenatokia edo bigarren panorama izan daiteke Pazifikoan suertatu daitezkeen tentsio guztiak. Hor, Estatu Batuek pasaren astean kaleratu zuten informe bat esaten zuena, munduko indarko relazio guztia edo tentsio guztia Pazifikora suertatuko zela edo aldatuko zela, eta hor kokatzen zuten, eta hau Bidenek esan du, ez dut nik esaten, Taiwanen zerbait gertatzen bada Estatu Batuak bertan sartzeko prest daudela. Orduan, Europan badaukagu oso foko esanguratsu bat, Ukraina dena eta oso bisuala da, eta realitate materiale bat da, baina egia da ere, bestelako munduko erregio batzuetan tentsioa areatzeko doala, eta estrategikoki ere garrantzitsuagoak izan daitezkela eremu horiek. Foko handituz gero, mundu mailan ikusten ari garela norantza doan hegemoniaren aldaketa hori, ez?
Hori da, ez, eta azkenean esaten bali badugu Pazifikoa dela eta ez da berria, esan denbora darama munduaren erdigunea izaten, pentsa ezagun Europa non gelditzen den, ez? Non gelditzen garen. Ikusten ditutenean, egiten ditugun analisiak, gure komunikabideetan dauden kontakizunak, gure Europar Batasuneko eta estatu buruen adierazpenak, badirulike ez gerala enteratzen ari munduan zer gertatzen ari da. Benetan, zein diran gure gaitasunak eta almenak, eta momentu eta munduan zer ari garen pintatzen benetan. Hitz egiten dugu, oraindik, iragan kolonialean bizi izango bagina bezala. Ez daukagulako inolako zalantzarik, gure zibilizazioa bestena baino hobea dela. Eta pentsatzen dugu, Ukrainiak, Errusiak, Txinak, Taiwanek edo dena delakoak, azkenean nahi dutena dela gu bezalakoak izatea. Hori dela beraien helburua. Ez gara enteratzen ari, kasu horretan, ezertaz ere. Estatu Batuarrak bai, horregatik denbora daramate Asia Pazifikora begira, hor dago urrengo gerra eremua edo urrengo gatazka, munduko gatazkaren benetan epizentroa hor dago, ezta? Eta hau da, Ukrainiakoa da, aperitibo bat, eta hau da, eta iritsiko momentu bat, Errusiak militarki gerra hau nabarmen irabazten duen momentuan, Ukrainiarek ikusiko da, ze puxkarekin gelditzen garen, eta kizer, eta pasako da urrengo kapituloa, hemen helburua ez da Ukrainia askatzea, edo Ukrainia hemen helburua da, gerra orokor horretan, aperitiboa den gerratxo bat egitea, eta tanto bat irabaztea, etxaiak ahultzeko. Eta epatu duzu baita ere, Suedia eta Finlandiaren papera, NATO-n zartzeko eskaera ofiziala egin berri dutela, Turkia dagoela hortxe momentuz hori oztopatzen, baina ikusiko dela, Madrilen egingo den aste batzuk barru konbentzio horretan, historikotzat ere hartu dutena, helburuak finkatu behar dituztelako, bertan ere izango direlako, neutraltasuna guztiz hautsita. Bai, eta Austria eta Finlandia jartzen ziren batez ere neutraltasunaren adibide bezala. Eta, Turkiak arazo jarra dituela, baina hemen xerifak esaten duenean sartuko dira, eta estatu batuek uste dut posizio hori jokatuko dutela. Jonek aipatzen zuenaren arira, uste dut Europan badagoela nolabaiteko pertzepzio faltsu bat oraindik ere munduaren erdigunea garela. Eta hori hautsi da, bakarrik ikusi behar ditugu, nazio batuen erakundean egon ziren bozkaketak Ukrainako inbazioaren edo gerraren aurrean. Eta hor badago esaldi bat, eta uste dut hau aztertzeko balio duena, eta da, hegemonia militarra urtetan irabazi edo galtzen dela, hegemonia ekonomikoa hamarkadetan irabazi edo galtzen dela, eta hegemonia kulturala mendeetan irabazi edo galtzen dela. Eta uste dut gaudela, oraindik hegemonia kultural horren errenta faltsuetaz bizitzen, uste dugulako mundua gure klabetan bizi behar dela, eta gu garela bizitza estilo perfektuena daukana, eta horrek uste dut ez digula guzten ikusten, bai hegemonia militarra, politikoa eta ekonomikoan ditugun galera guztiak, bai Txinarekin konparatzen bagara, bai Afrikarekin konparatzen bagara, Hego Amerikarekin konparatzen bagara, edo zin herrialdearekin konparatzen bagara. Orain dela gutxi irakurri nuen, Nigeriak hemendik urte batzuetara ia Europar Batasunaren biztanleria berdina izango duela. Horrek erakusten du nolako dekadentzia kulturalean eta sozialean bizi den Europa. Eta okerrena ez da hori, okerrena da ez garela konturatu oraindik eta ez bada konturatzen horri alternatiba jartzea edo irtenbideak bilatzea, nekez egingo duguarik eta hori. Baina uste duzu Europako agintariak ez direla konturatzen, hain inosoak dira, ala zer dago atzetik ez? Borrell Europako agintari bada. Beira, Europak mundu mailako dominio bat eduki du, batez ere iraultza industriala eta nazio-estatu potentzia kolonialen ondoren. Eta hori izan da, historiako oso momentu txiki bat, eta uste Mikelek oso ondo aipatu duen bezala, horren galeraren aurrean gaude, eta horren galera ez dugu erabat asumitua, ez dugu erabat asimilatua. Gerra honetan gertatzen ari dena da, galera horren gauzatze bat. Ez daukago gaitasunik Errusia isolatzeko, ez daukago gaitasunik ekonomikoki gure monetarekin, Errusiar moneta ondoratzeko. Von der Leyenek esaten zuen atzo edo eren egun, jarraitu behar dela petrolioa erosten Errusiari, eta bestela gureak egin du. Esan eta ari gera, begiak irikitzen konturatzen bagian ez dugulako nahi. Ez ditugulako begiak iriki nahi, baina Europak momentu honetan badauka errelevantzia handia, erregio bezala munduan, baina benetan errelevantzia bat eduki nahi baldin badugu eta gure eremu hon bat, eta gainera eraldaketarako aukerak sortu nahi baditugu, bai ala bai, Europa osotasunean, eta nik esango nuke Afrika iparraldea ere bai, hor
ez bakarrik gure segurtasun sistema, gure sistema politikoa, ekonomikoa, eta hor sartzen da Errusiar Federazioa. Hoiekin enfrentatuta bizi behar baldin bagara, horrek esan nahi du, gero eta periferikoagoak izango garala. Eta gure gaitasunak edo potentzialak ez ditugula inoiz erabiliko gerran gaudelako gure territorian bertan, ez? Europaren etorkizuna beraz ikusi beharko da, ez? Non gelditzen den, aldaketa guzti hauek ematen ari den testuinguru batean amaitzeko, minutu gutxi falta zaigu solasaldia amaitzeko, eta natori buruz hitz egiten ari ginela, ez? 40 urte Espainiar estatua bertan sartu zela gogoratu dugu, ez? Zenolako kontrakotasun egon zen, zenolako mobilizazioak, gaur egun gizartean eztabaida horrek jarraitzen duena uste duzue, ala beste plano batera igaro da natoren partaidetza hori. Uste galdera hona dela, egia da bere garaian kontrakontasun handia egon zela. Egia da ere beste kontekstu bat zela, gerra hotzean bizi ginela eta nolabaiteko arrisku militar bat ere egon zitekela bloke baten edo bestearen alde kokatzeko edo lerratzeko orduan. Gaur egun ere gerraren hipotesia hor dago eta egia da, baina egia da alternatiba bezala ez dela besterik proiektatzen. Inkluso 80. hamarkadak ezkerrak izan zuen, bai Espainiar estatuan eta Europar estatuan, bakearen aldeko diskurtso irmo bat, eta ikusi dezakegu nola ezkerraren indar batzuek Europa mailan diskurtso hori alboratu dutela eta bestelako diskurtso baten alde lerratu dela edo kokatu direla. Orduan, horrelako mezu politikoak baldin baditugu, nekez egongo da gehiengo sozial bat ere NATOren kontra, eta hain zuzen Europar Batasuna indartzaren kontra. Eta hor, Jonek esan duen bezala, badirudi gaur egun NATO indartzea Europar Batasuna indartza dela, eta lehen esan duen bezala, geroz eta gehiago hitz egin natoz, geroz eta gutxiago hitz egiten dugu Europar Batasunak eta Europak izan behar dituen erronka guztietaz. Hori da, bukatzeko esat, bihurtu dugu analisia eta kontekstua jartzea, bihurtu dugu, debekatu egin dugu. Eta batzuetan, sektore aurrerako horietatik ere, kontestua eta analisia, baina analisia eta kontestua jartzea da, zure onerako, ez da kapritxoa, da zen eta zertu du meretu zulako gauzak, badirudi eta irakurri dugu hainbat artikulu, esaten dizutenak, karo, eskizu kontekstua jartzen balin badezu, zuzera, ez dakit zer, inbasio zalea eta iritsi gera horretara, eta hori 80. hamarkadan, nik ez dut irudikatu ere egiten, hori horrela planteatuko genukeenik zure galerari erantzunez, ezta? Alegia, bai, atzera egin dugu, eta badirudi orain, onartu behar den egia bakarra dela egia hori, ez dagoela alternatibarik, ez da? Hori ezkerrak esaten ere gogorra egiten zen, bai. Hemen utziko dugu gorko solasaldia luze bestela luzatuko gara gehiagin Mikel Alvarez eta Jon Antza, mila esker beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez Nankidaren eskutik. Ondo izan.